Euskara zen bai beha, eskolan ziren izten. Eta zer konpontzen zinen eskolan? Ba, handa moduan. Sikiano, justo. Beste gezio ez. Eta ze tokatu jatzen, maestria edo maestria? Baina Franco bere baino gogorragoa. Ze haitik kontatu apur bat? Horrek, lezamana hiru izenak, da soiluen izenen, haren anaizie, Felizien anaizie, nebekin joa. Da, klaro, eskolan guixien sartu geran, kantimestan, eskolan zeu bandi jipinan, Frankona, atzene Franco, hiru bider zan behar. Arrazien lauterestan eskola digurtu zanin behar, aixe. Nire egintxo ezaben horre, Feliz izanenan, anaiziek, agertan, menos Franco y más pan blanco. Maestri gatzin zedutzen, beha, zaparroa agileu, maestri baino, jateko jere bainana. Metro erdimuluko regla bat egitio, laukantaukoa, erroen maigan inpinotzen eskuletik, odoletan inpinotzen. Odoletan, zarfi urteko miri hori helizio, gogorra zona. Zeran zen euga hori, zeran zeuken egizena? Agustin euga, hiri da, ultimukaz. Beha gogorra zan, maestre gogorra zan. Etxanokoa zan, alabaz etxanokoa, etxano jaizua. Izena badakizu maestrarena? Doña Benita. Apellidu iztepa, zelan. Doña Benita esatzen danak eta apellidu izte zelan zen.